Eta baina izteko, Jose Rafaelundaren agertuko du hitz. Bueno, eta ordu bitan bazkaria jarrita daukatenez, ni laburra izango naiz. Lehenik eskerrak eman nahi nizkien antolatzaileei, hemen Osagaiz aldizkaria aurkezteko aukera emategatik, eta bereziki Iñakiri. Orduan, nire asmoa hori da. Iaz sortu genuen Osasun Zientzien aldizkari berri jau aurkeztea. Osagaiz izena eman genion aldizkari jau. Orduan, esplikatuko izuet pixka bat nola sortu zen proiektua, eta hortarako bi erakundetaz hitzen behar daukat. Alde batetik Udako Euskal Unibertsitateri buruz hitzen behar dut, UEU bezala ezagutzen deguna denok, urte pila badia sortu zala, 1973an sortutako erakunde bada, helburu nagusi bezala Euskal Unibertsitatea sortzea jarri zuena, eta azpi helburu batzuk ere bai, Euskal Komunitate Zientifikoa batzea eta trinkotzea, eta unibertsitate mailako gaiak ekoitzi eta zabaltzea. Ja, 81. Urtetik aurrera, Iruñean antolatzen zituen udako ikastaroetan da hasi ginen mediku batzuk eta profesional sanitario ezberdinak eta biltzen, eta unibertsitate mailako gai batzuk eta lantzen, eta horre kontaktu batzuk izaten hasi ginen, da geho balio izan zuten, bigarren erakunde hau sortzeko, ez? Bigarren erakunde hau danok ezagutzen dezu, ez? Biltzarra antolatzen duen erakundea da, ez? OE sortu zela ere ja urte batzuk badia, 1980an sortu gendun, osasun munduan euskera algendun maila guztietan bultzatzeko, eta helburuen artean jarrita gendaukagun hor osasun munduarekin lotutako argitalpenak sortzea edo bultzatzea. OEk antolatzen duen ekitaldi importantena hauxe da, biltzarra, eta hor 27 jarrita dauka, baina hortengoa da 28. Eta, biltzar bakoitzetik material guztia bilduz, liburu bat argitaratzen da urtero. Eta OE eta UEuren artean, elkarlana egonda. Urte hauetan ez da izan ere oso sakona, baina bai egondala elkarlan bat. OEk eman izan ditu beka batzuk ikasleen artean, osasun arloan antolatzen zien ikastaroetara joateko, liburu batzuk ere elkarrekin argitaratu izan du dira, bizi zientzietako ikertzaileentzako topaketa batzuk ere antolatu ziren 2010an, 2011an beste ekitaldi bat antolatu genduen Eibarren, osasungintzako hizkuntza politikari buruz izan zana. UEuk bere partetik antolatu bi aldiz ikergazte kongresua, oso importantea da kongresu hau, eta nik uste garatzen jungo dala. Horre unibertsitate mailan da batez ere tesiak eta maila hortako lanak egiten dituzten ikertzaileentzako eskaparate bat da kongresu hori, eta guretzako OE-rentzako ere oso importantea da, kontaktu asko sortzen dira hortikan ere, eta ekarri nahi nuen, ez diapositiba hauetara. Pizkat kontutan hartzeko urte guzti hauetan egin diran lan asko, azkenian lagunduko digutelako iaz sortu dugun aldizkari hau sortzen. Hor jarri dizkizu edo pizka bat hiztegi gintzan atera dian hiztegi ezberdinak. Ikusten ez baitare leku diferentetatik argitaratu diala, useik argitaratu zituen aurrenekoak, 86an, eta gero gondia OEk argitaratutakoak, Euskal Herriko Unibertsitateak, Eluiarrek, Jaurlaritzak, eta baitare interneten konsultagai dago Gipuzkoako Mediku Elkargoarentzako Javier Agirrek landutako hiztegi importante bat,
oso ez ezaguna oraindik, azkeneko ukituen faltan dagoelako, ofiziala egiteko, baino interneten jartze bali maizue, agertzen da, eta termino pila bat sartuta daude hor. Diburu gintzan ere aurrera pauso asko eman dira, azkeneko urtetan, da, osasun munduarekin lotutako, maila universitarioko liburu desente argitaratzen jundia, pizkanaka, baina hor dauzkazu, zerrenda bat egin dut, seguru bakarren bat aztu zeitela, baina... Euskal Herriko Unibertsitatean aipatu nahi nuke euskerazko lehen tesia medikuntzakoa izan zala. Eta 76. urtean atera zuen Ricardo Arruek bilatzeko giz sortari buruzko patologiarekin lotuta. Deno dakigu unibertsitateetikan gero eta ikasle gehiago ateratzen ari dela, graduatzen ari dela, nik baino asko hobeto prestatuagoak daudenak ahoz eta idatziz euskeraz lan egiteko, eta osasun arlo desberdinetatik, medikuntzatik, erizaintzatik, farmaziatik, odontologiatik. Orduan hor badago, gero eta gero masa handiago bat, ondo prestatuta daudenak euskeraz. Eta kontestu guzti honetan, OEek eta UEUk elkarlana sakondu deu eta azkenean animatu ginen iaz aldizkari zientifiko berri bat sortzen. Eta osagaiz izena emanez, iaz 2017ko kainean aurkeztu gendun Donostin Koldo Mitxelena kulturrunean. Oda, prensa horrekoa. Nondikan hartu dugun izen hori, 36ko gerra aurretikan argitaratzen zen egunkari batean, zuen osasun gaiz azpiatal bat, eta bertan batez ere Iñaki Barriolak argitaratzen zituen iritzi artikulu batzuk, eta osasun gaiz horren laburdura da, osagaiz izena. Eta osagaiz aldizkaria ateratzen da interneten, ez dugu paperean argitaratzen. Osagaiz.eus web horrian dago eta irekia dago edozeinentzako. Hauek dira iaz argitaratu genituen bi aleen azalak, ekainean argitaratuko da hurrengo alea, baina aurten berritasun bezala OEek antolatzen duen osasun biltzarreko material guztia ere osagaiz aldizkarian jaso dugu ale berezi bezala. Eta asmoa da, urtero egiten dian biltzar hauen materiala aldizkari honetan jasotzeko. Eta balitek ere, beste zenbait ikastarotan eta landu daitezkeen materialak ere, ale berezietan jasotzeko aukera aztertzen egian. Pantailan kopia batzu dauzkat, azkar ingo izuet, ikusteko osagaiz.eusen sartzen zatenean zer ikusten da. Hemen justu ikusten da aurreneko alearen azala, orain sartzen bazate, ikusiko dezuena da, arantzasun ospatzen egian osasun biltzarreko hemen banatu da liburu horren azala. Orduan, irudi horretan klikatze baldin badezue, ateratzen da, ale horretan jasota dauden artikuluen zerrenda, PDF formatuan, eta artikulu batian klikatzen badezue, sartuko zate artikulu horretan, testua ikusiko dezu, eta hemen adibidez, miokardioko infartu akutuari buruzko artikulu bat ikusten da. Ez da beharrezkoa erabiltzaile bezala registratzea, baina guk gomendatzen dugu registratzea, ze horrela ale berri bat sartzen dugun bakoitzean, abisu bat jasoko dezue, zuen emailean, esanez, ale berri bat jaso dara, eta ale horretan jasotako artikuluen zerrenda ere ikusiko dezue. Orduan, esate dizuete, doainik da, baina registratzeko hor klikatzen dezue, erregistratun, aterako zaizu olako menu bat, hor sartzen dituzue zuen datu personalak,
eta ja erregistratuta gelditzen zate. Gipuzkoako medikoen elkargoarekin hitzarmen bat sinatu zen, genituen diru gastuetan da laguntzeko, eta ordainetan guk medikoen elkargoari euskararekin lotutako gaietan laguntzen diogu. Gastuak ere ez dira inbestinokoak, esan bezala paperian ez da argitaratzen, guri ondo etorrik zaigu hitzarmen hau. Eta ale hauek ze materialekin osatuko ditugu. Batez ere nahi duguna da, arlo eta espezialitate ezberdinetako artikuluak onartuko ditugu. Ez da medikoa izan behar artikuluak bialtzeko, erizainak eta osasun munduarekin lotutako beste profesionalak bialdutako lanak ere noski onartuko ditugula. Espezialitate ezberdinetako jendeak ulertzeko moduko lanak baldin badira, hobe. Artikulu hauetan ohiko atalak sartzea gomendatzen da, baina egon lehizke artikulu batzuk justu atala guzti hauek jarraitzen ez dituztenak. Biltzarretara askotan, adibidez, hauek antolatzen dituen biltzar hauetara ekartzen dian gauza asko, gelditzen dian hemen poster bezala, ahozko komunikazio bezala, pixka bat landu gehizio material hori eta animatu artikulu bezala aldizkarira bialtzeko, guri hori gustatuko litzai guke. Izan lehike artikulu originala, baina izan lehike zerbitzuan edo zuen osasun zentroan landu dezuen gai konkretu bat, igual zerbitzuan barruan eman dezue bilera kliniko batean, eta hor gelditzen da askotan material bat, ez? Animatu, gai hori gehizio landu eta bialdu aldizkarira, edo beste aldizkaritan letu dituzuen artikuluen irakurketa kritiko bat egin, kat bat, edo farmakoi buruzko informazioa, eta gero esperantza handia daukagu graduan mailerako lanekin. Gradu amaierako lanak bain beharrezkoak dira, gradua bukatzeko, eta osasun arloan ikusten egea, gero eta gero lan gehiago aurkezten direla euskeraz, benetan, gero eta gero gehiago. Eta orduan animatu nahi ditugu gradua bukatzera dihoazten ikasle horiek, gradua amaierako lana euskeraz landu duten horiek, artikulu forma eman, eta aldizkarira bidali dezaten, eta horrela beste irteera erakargarri bat ere eduki dezakete. Eta guk esperantza handi daukagu, pixkat lan hauek bialtzen hasiko direla aldizkarira. Ja bakarren badia jasotzen hasi gea. Esan bezala, web horri hortan egongo da, osagaiz.eu zen, egile eskubideak esango dituzte, artikulu hauek, doiz zenbaki bat ere mundu mailan identifikatzeko balio duen sistema da, eta sistema horretan sartuta gaude. Urtean 2 ale atera nahi ditugu, gehi ale bereziak, eta denborak esango du, artikulu asko jasotzen baldin baditugu, ale gehiago aterako ditugu. Artikulu bat jasotzen degunean, besterik gabe argitaratzen dugu, ez. Beste aldizkarietan egiten da mesela, guk ere ebaluatzaile bat zuen esku usten dugu lan hori, espezialitate berdineko 2 ebaluatzaileen esku, haiek egiten dute irakurketa kritiko bat, txosten bat egiten dute, txosten hori bialtzen zaie egilei, eta egileak bigarren berzio bat bialtzen dute, eta horrela azkeneko berzioa adosten den arte. Eta, aurkezpen pila bat egin ditu dira aldizkari honetaz, batez ere Donostia Unibertsitate Ospitalean, eta behin baino gehiagotan galdetu didate, erderaz bialtzerik dagoen artikuluak eta guk itzuli, ez da, euski esan dugu ez. Euskeraz bialdu behar dira artikuluak, hori badaukagu zuzenketak egiten ditunak, euskeraren aldetikan, eta, UEUko persona batek egiten ditu zuzenketak, eta, azkeneko terminologia mediko espezifikoa ere revisatzen duten 2 persona daude.
Orduan bukatzeko animatu berriro, dana erregistratzera, doainik da, oso erretxa da, eta horrela alde bakoitzeko abisua jasoko dezue, eta ez dezue pendiente egon behar, ja urrengo alea argitaratu dan, ala ez. Orduan, animatu, zuen artikulen zei gelditzen gea, eta horrelako foro batian, espero dut zuen lanak laizter jasotzea bertan. Eta eskerrik asko. Mila esker, Jose, Mikel.